Zarauzko 13. azoka ekologikoa abuztuaren 21 datorren ostiralean egingo da, eta aurtengo edizioaren ardatza ekoizlearen eta kontsumitzailearen arteko harreman zuzenaren abantailak nabarmentzea izango da. Lege zaharren enparantzan goizeko 9:00 eguerdiko ordubietara luzatuko da azoka eta ekoizle ugari bertaratuko dira produktuak saltzera, baita kontsumitzaileek egindako galdera guziak erantzutera ere. Ze azken finean konturatzen gara bi mundutan bizi garela, kale mundua eta basarri mundua. Hain gertu izan da, badirudi hor dagoela muga bat, zaila zaiguna pasatzea. Basarratxarrok, bera, jetxi behar dugu, gauza guztietarako, baina bueltako hori zaila egiten da. Eta hori nolabaiteko muga hori hausteko aukera hau, udalak ematen digun aukera hau, eta orain arte 12 aldiz herriak ere eskuzabalik onartu duen aukera hau, guretzako paregabea da, egunez egun urtean zehar egiten dugun lan hau, eskaintzeko, horren berri emateko ere, eta guk geure borondate eta jakinduri honenaz saiatzen garen hori, nola egiten dugun, zergaitik egiten dugun horrela, eta azaltzeko baita ere erosleari. Ze horrere badago, informazio munduan, informazio garaian gaude, baina janariari buruz egia esan ez dago hainbesterainoko informaziorik. Badago publizidadea, baina ez da berdina. Eta informaziorik zuzenena eta egokiena, ahoz zabaltzen dena, eta alimentu hori egiten duenaren eskutik jaso daitekena da. Galderak ere hor daude, eta, ez da bai da, politia sortzen da baita ere, horrelako kasuan aukera dagoelako konsumitzaile eta produktu horiek elkartzeko. Hemen azoka hontan, beste urtetan bezala, beti saiatzen gara zertxo baite hobetzen ere, eta denetatik aurkituko duzue. Barazkiak, noski, fruta, urten hain urte hona espaldima da ere, ogia, gazta, edariak, pixka bat embutiduk, denetatik izango duzue. Bai hemen bertakoa, bai urrutixeagokoa, gehientsuena Euskal Herrikoa, kanpotik ere zerbait izango da, hemen bertan apenas daukagun zenbait gai ere ekartzeko ahalegin bat egin dugulako. Eta hau da, behintzat urtean behin herri hontan, elkarlanean eskaintzen zaigun aukera, eta nahiko genuke urtean eguneko hau egunerokoa bihurtzea baita ere. Eta hori izango da, baita ere, denon alegina, denon elkarlana, azken finean bideo honetatik lortu bai dezakegu baserriari eustea, eta baserriari eustea da hemengo ekonomia, hemengo paisaia, hemengo kultura, hemengo nortasunari eustea, eta bestaldetik lortuko dugu baita ere kalitatezko janari on bat. Hau da, ekologikoa, eta animatuko nahiko nituzke baita ere, hemen inguruko baserritarrak oso aldaketa txikikin, hori bai, pixka bat gehiago nolabait sakonduz eta, baina oso aldaketa txikikin nekazaritza normal hortatik, beti gehiago gutxiago egin den nekazaritza hortatik ekologikora pasatzea. Ekologikoa ez da gauza berri bat, lehenago egiten zena da, baina gaurko nolabaiteko ezagutzakin, gaurko makineriarekin, gaurko beste jakinduri batekin, eta gaurkoratzea da. Azkenean etorkizuna hortik ikusten da eta. Azoka ostiralean izango bada ere, bezperan, hau da, ostegunak 20an, mahai inguru bat antolatu da, arratsaldeko 7:00 udal merkatuko lehenengo solairuan. Nekazaritza ekologikoa eta ekoizle eta kontsumitzaileen arteko harremana izango dute mintzagai, eta bertako tomate barietate ezberdinen daztatzea ere antolatu da. Mahaikideak honakoak izango dira, Mirene Begiristain Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta elikagai ekologikoen marketingan aditua.
Barazgileak Maite Urdiano eta Amaia Irazusta izango dira eta Aitor Larrañaga Uztaro kooperatibako partaidea ere bertan izango da. Interesgarria zalantzalik gabe, Zazpiretan, hitzaldia eta ostiralean azoka. Guretza pozgarria, urte guztian hemen lana egiten badeu ere, zarautzen oso harrera ona duten produktu ekologikoak egun batean berezi festa moduan aurkeztea, aukera gehiagokin, harreman zuzenagoa eukitzeko ekoizleekin eta aukera gehiago eukiko ezue hori baino eta aprobetxatzeko. Hori.